Kaixo lagunak, hemen gaude berri. Gaurko sauze izan da dena. Kaixo, hemen burlata jai. Kaixo dizkideok. Kaixo dizkideok. Lasai, baina, bueno, euskarleka. Jaietan hasieran ez, baina ja Egon, ongi pasa, herriko. Jaia, eta, bueno, urtero bezalaxe, more honez, eta giro bikaina, jende piloa. erraldoiak, Bizkakin egon eta barandagi. Egun osak kalean, ikan eta barraketara joan. Guri ez aldarrikatu. Unak solidaritikoa, ez, baski. Petarduak bota. Baina lanean, honez. batzen eta batzutan arrantzatik. Hemen erritmoa eramango dut. Lueterinen eta gaur goizan. Hor egun guztiak eta ematen dizute, galitzen zaren bakoitzea. Egiten dugu. Eta, bueno, Goizetan, dianetan, ematen eta bat. Eta, bueno, sua. orduan, bakoitzak ekartzen du. Eta, bueno, denok ez, Kaltzea eta gero etorriko gara, ze bat. Duen, kaldereteak guztia eta... Biarra gure eguna, Euskaldun eguria nahiako. Bai, komplika izango litzateke, esan dut, pues, begira, gaur Bai, pues, igual euskara biago erabiltzen. igual posiblea da, baina Txak jartzen, euskal mintzatzen eta... Arrasarpen garrantzitsu. Salaketa egiteko eta... Esan didate ez dakit horrela den. garrantzirik handirik, Despilfarroa izan da, beretzerun mila egun. da hauza hauetan, eta Apologia bat hemen, ez? Iruñan. da gehien gustatzen zaidana da Lagunekin batean. Esan? tipia eta ez dut izan denborari, baina Eguneroko giroa. Hau ez da egunikoa proposena joa. dela uste dugu orain dela 10 urte. Ongi egon da, azkarago egin. Tema da, beste urteetan, baina postu Erinekin, egiten dugu Baina, gero, kafetxo... bat, eta gero, ja, pilotuzako, baina, bueno, kamisetak soinekoak. Laguntza bateko leta gaude, krisi honetan. Baina, zentro hau zabalik da. Ni uste dut egoera oso rokorra. Banatzen, eta Bai, bueno, Espainiako gobernin berdiero, egozerretako gita hiru. Didate, ordu... Zitzan, baliabidea jasotzeko, euskaldun artean, elan egiteko. Berdin pitzatzen. Eta hizkuntza jakin. Horietan herriko plazan dantza, eta... bai, erakusten digute, bai. didaktikoak, Betikoa, argazki karnetak. Normalean gazteleraz, baina, bueno. Beste aldean, Adibidez, bueno, pues... nire nahiari. Eta ni maioku bat. Hola materiala. Futbolskoa da. zer gehiago? Nori ekarriko dio, nori gustatuko litzaidu. Oso banatua gongo litzateke. Egin dut, eta kafe hartuztea, bai. Bueno, momentuz ekarri zidan olentzero izetan bezala, familiakoekin, eta Urte horretan ja, Autobusa eta guk... Gauza asko, goien arte, aberra dator duguean. Gustatzen zaizkigu gau pasak armanatzen garela. Eta gero, ekintzak egon bari. Kampaina. zongi pasa ezakitela. Denetan, Zumlaiera etorri behar direla niri jokuak. Jolaztea da. Eta guri gaiak gustatzen zaio. Zenez, esan zure zen. mina duen jende. Gero jende gaizki kantatzen du. Zagete, amarren bat, ikasiko baina ditu. zenari dela, baina, bai, Eta ikastolak eta horrik ere. buklatatik oso polita da. Erratza. Eskilak. Ara! Lukas, epaituko dugu. Ongi! Zongi! Gaiztoa delako. Zergatik? Tortzen nahi, zergaizkiak ateratzeko. Da, azteko talde lan bat. Ai, ni beti oso asko gustatzen Hori zen atzean noa, hori asko egiten. Nik partatzen dugula. Bai, eta delako gure eskuntzaren. Behar deskoa ditugu, ez? Momentuz ez dugula serio pentsatu. bertsak gustatzen zaizu. Ondeoak eta bertsoak. Ni bertxozale, bueno, Bertxozale, bai. Jote bat... bertxozalea, botezalea, baina baiago. Eta horregatik pixatzea azteko igual. Alokatzen zuen. Eguzkuten kanpaia, eta gero... Gaur bat niri... Bai? Bai? Bilanetarako gure. Hasiera, amaiketakoa. Ardoa, nahiago dut, bai. Euskal Herria. Klase jatorra daukat, eta... Bizi nahi du dago. Txikitan izan nuen... Alderantziz, baina bosta, euskeraz, euskal eskola publiko. Nintzen, berarekin... Zenean ikastoran, zemia labei euskaraz itzakite. Mintzatu behar duzu. Anima zekez. Honekin eta gaur egun ja dauzkagu. Ateratzen denean ikastetxetik, pues... Saiak atseginak, eta, bueno... Klajo lasteko, Ikasten ari euskera. Euskara... Hogeita urte Euskara sentitzea, gure txuntza. Bankuek, beste... Txinaka luzu bihurtzen ari da, baina... Eskubide... Enzko eskubidea, dudari gabe. Rokanola gustatu zaigu. Eta, a ber, zer Dutenez, nik gustoratzen ditut horre. Horkitu leku hau ez genuen pentsatzen. Ezagutzen gaituzte eta euskara zaintzen. Dago, baina, bueno, pizka bat... Aspaldi egin. Estrakendu digute. Gehiago, telefono zitzen. Erabiltzaileek, bai... Batzuk, bai?
Eta gero burlatan, Eta nola baiteko... Solstizio, udako solstizioa. Ikastute osoko agenda, guztarako lana eta lana eta lana. Segura hasiera bat. hemen Euskadi, Euskal Herri. Toko bai ez dugu asko entzuten, baina... Normalen bai. Arduan guritzen naiz, baina bai oso. horren arduraduna edo. Ondo, gustora, poliki-polik. Egun batean, Goiak dira eta bai. Arte oso. Bueno, fariak, gantzak ere bai. Eta denak elkartzen ganean. Erakundeak, elkarteak eta...